A ber, lasai egon, Maitea. Ez nau inor maite, ez gezurrik esan. Bota ingo naiz! Ez, okertuta zaude, nik maite zaitu. Garbizalea gara. Okertuta zaude? Gaztea okertuta dago? Lasai motel, zu ez zaude okertuta, zu oker zabiltza. Nor zara? Ni, voluntarioa. Bolondresa! Baina nortzu zarete zuek? Zatzaizki. Nazaio, polizia linguistikoa. A ber, zer gertatzen da hor? Ea, gaztea, zer gertatzen zaizu? Nire biziak ez dauka zentzurik. Ez, zure biziak zentzua dauka. Ah, mil esker. Zure bizitza da zentzurik ez duena, ez kontzeptuak nahastu, mesedez. Ze hostia! Botatzera noa! Barkatu, zer bota behar duzu ba? Errepikatu nirekin, neure burua leiotik botatzera noa. A ber, me cago en la puta, a ber, baina ze... Esperantzaren telefonora ditu dut, oze hostia. Barkatu, hola, pirata. Hau itxaropenaren urrutizkina da. Zer? Baina zuek esan dokazuen kupidarik. Gazte hau suizidatu egingo da. Bueno, a ber, oraindik... Ez daukat guztiz, argi. Ez da suizidatuko. No. A ber, bizitzeko arrazoiren bat ematen badidazue, ba... Bere buruaz beste egingo du. Berazkeneko minutuak dira, igual segunduak. Joder, a ber, esan dizuet, ez daukat horren besteko presarik. Horrexegatik, eta euskara penagarri horrekin joan nahi duzu. Gaztea, entzuten didazu? Bai! Ezin duzu beste mundura joan euskera maila kaskar horrekin. Itxura kaskarra emango zenuke San Pedroren aurrean. Euskaldun guztiak lotxagarri utziko dituzu. Ez alduzu astirik izan zure euskera hobetzeko bizitza alu osoan. Zertan ibili zara badenbora guztiontan alproia alaena potro jorran? Hemen aurrean bazeunde, lepoa bihurrituko nizuke jata nire eskuekin. Jode. A ber, aizu... Entzuten didazu? Zi hostiak, gazte hau zuen erruagatik suizidatu da. Bere buruaz beste egin du. Zoratuta daude, zoratuta. Gora euskara batua, gora! Utikan euskara banatuak, utikan! Garbizalea gara. Ama txito, bueno, hori, azkenean erabaki dudala nire buruaz beste ez egitea. Bai, aurkitu dut motiboa. Euskaltegian apuntatuko naiz, ama. Euskara ikasiko dut.